Fisikak gauza bat esaten du. Lana, indarra eta desplazamendua biderkatuz lortzen da. Hau da, lan bat egiteko bi gauza elkartu behar dira, indarra eta mugimendua. Fisikak energiaz ari denean, lan metatuari, edo beste modu batera esan da, lan bilaka daitekeen orori egiten dio erreferentzia. Nola egon daiteke metaturik energia deitzen den lan hori? Bi eratan bakarrik. Energia potentzial gisa edo energia zinetiko gisa. Energia ez da sortzen, ez ezabatzen. Eraldatu egiten da. Horra hor termodinamikaren lehen printzipioa. Solido gogorretan molekulak toki finkoetan egoten dira eta beraz, beren orekagunearen inguruan baino ezin dute dardarka egin. Batzuk besteen ondoan daudenez, gertuan daukate beste bat talka egiteko. Isurkietan molekulak aldenduago daude euren artean eta ez dute toki finkorik. Beraz, euren arteko ibilbideak luzeagoak dira. Gaseosoetan, molekulak oso aldenduta daude eta distantzia handiak ibil ditzakete lastertasun handian talka egin gabe. Beroa, temperatura handiagoa duen gorputzetik temperatura txikiagoa duenera transmititzen da. Eta transmisiorako honako hiru bide hauek ditu. Eroapena, erradiazioa eta konbekzioa. Eroapena bero energia materian zehar transmititzeko era da. Eta energia zinetikoa molekulatik molekulara transferituz gertatzen da. Erradiazioa uhin elektromagnetikoen edo partikula forman igortzen edo edatzen den energia da. Azal beroek igortzen duten erradiazio gehiena infragorria da. Eguzkiak igortzen duen erradiazioaren 126 inguru infragorria da. Konbekzioa mugitzen diren fluidoei dagokie. Hau da, likidoei eta gasei, eta berotzen ari den fluidoaren mugimenduaren bidez gertatzen da. Aire beroak gora egiten du, eta hotzak behera konbekzio korrontea eratuz.